Industria zutabe bat da Euskadirentzat, aurrerapen, aberastasun eta ongizate iturri. Energia eraginkortasunean aurrera egitea funtsezkoa da industriaren lehiakortasuna indartzeko. Eusko Jaurlaritzak Energiaren Euskal Erakundearen bitartez, 52 milioi euroko laguntza programa jarri du abian, energia eraginkortasun industriala sustatzeko. Programa horrek indartu egiten du Eusko Jaurlaritzak industriaren lehiakortasunaren alde egindako apustua, Euskadi 2030 industria planaren baitan. Laguntzak beren jarduera Euskadin garatzen duten industria guztientzat dira, txiki, ertain eta enpresa handientzat. Laguntzak inbertsio hauek egiteko dira, makinak eta ekipamenduak hobetu edo ordezteko eta industria prozesuak eraginkorragoak egiteko. Sistema termiko zaharren ordez, energia berriztagarrietan oinarritutako irtenbideak erabiltzeko. Energia kudeatzeko sistemak ezartzeko, kontsumoa hobeto ezagutu eta erabaki zuzenagoak hartzeko. CO2 emisioak murriztera bideratutako instalazio elektriko berriak eta proiektuak ezartzeko. Programak gehienez ere, 4 milioi euroko laguntzak emango ditu jarduketa eta industria talde bakoitzeko. Laguntza inbertsioaren 15% eta 30% artekoa izango da. Laguntzak 2027ko ekainaren 30 arte eska daitezke, edo eskuragarri dauden funtsak agortu arte. Informazio guztia eta izapideak ebe.eus Energiaren Euskal Erakundearen webgunean. Energia eraginkortasun handiagoa, industria gehiago, industria hobea eta emisio gutxiago.